Aspaldiko dan hori, gaur 2002ko urriaren bosta da, eta esan genke gaur hasi dela ofizialki boletusen temporada. Eta boletusa esan gotz, esan beste perretziko motarik, askorik, galanperna bat, baina gauza handirik ez dau. Baina, eta dauzenak txikitxo diez. Baina, agertu diez batzuk, eta hurrengo egunean, edo hurrengo egunetan, ikusiko dugu zer agertzen den gehiago. Esan bida, inguru honetan, ureztatuen gainule, ze euri ure biltzen dugu, eta ureztatuen gainule, eta gero, neurtuen gainun, eta azken aztien, 113 litro gota oso zela hemen. Orduan, eurizen jau, eta egunotan, nahiko epelein dau, da ikusiko dugu, Ez dakite, beste leku batzutan hasiko dan gaur, edo gero txau, edo ikusiko dugu. Hauze da, galanperna gaztetxua ondino garren. Eta onduan, gaurko, handizena, baina, ondino garren txikize. Eta hemen be, beste bat. Kurioso da, ze urkizetan, urtan deu, normalien, gehienetan beti urtero hau izaten da lehenengoa. Itziko doguz, ia bizarko zelan dauzen. Venga, ondo izan.